Gatikako Txoñebarri baserrian sagarrik onenak ari dira aukeratzen San Tomasera eramateko. Urtengo urtea ezin da oso txarra, sagarrantzat oso txarra, oso eskasa egondana ondo, oso ondo, baina egitzi. Txakoline egiten dugulez, eta sagora egiten dugulez, txakoline matza ezin da urte ona, oso ona. 30 urte daramate San Tomasen etxeko fruta saltzen. 3 hamarkada hauetan merkatua asko aldatu da Jose Etxebarria baserriko nagusiak gogoratzen duenez. Oin dela 30 urte asko boto salduten zen. Plazara joten direz txorizo eta talo jaten, baina eskutan gauze gitxi eroten dut etxera. Adela Handiko etxea Urduliztarra aditua da hortuan. 24 urte San Tomasen saltzen eta berak eraman ditu beti barazki onenen sariak. Lo que pasa que aquí ha llovido muy poco y a la lluvia sí que le ha afectado bastante. Indaba gutxiago jaso du, baina berotegiak emankorrak izan dira. Bueno, no nos vamos a quejar. De lo demás en los invernaderos bastante bien. Hau urne dau etzen koite. Taloa jateko gogorik ez da faltako Bilbon, eta Loiuko Elortabarri baserrian etxeko 350 kilo urun daukate biharko prest. Piper zikuekin egindako txorizoak eta etxeko odolosteak ere salduko dituzte. Honeko odoloste di Bizkaiko estiloa, eta badeko odola, koipea, porruk eta kipulek asko, eta arroza gitxi. San Tomaseko merkatuan badago zer erosi, zer jan, edan eta zer ikusi. Eta benetan ikustekoak dira Juan Zabalaren kapoi eder hauek. 50 bat kapoi eramango ditu bihar Getxoko baserritik Bilboko plaza barrira. Bihar kaioletan sartuta egon beharko dute, baina gaur baserri inguruan dabiltza aske. Alan, soltu ez da ikusten olio, soltu gineon bezia. Inon bez ez ikusten olio soltu. Puin dauzena granjatan sartute, jaulatan sartute eta ez da hori. Azoka astelenera atzeratzeak kalte egin aldiela pentsatu arren salmenta onak espero dituzte. Beti saltzen da zeo zer. Etzen egon eta ez dago ezer. Honez saldu iten godi dana. Ilusiorik handine moten duzkue Bilboko Santo Tomasek.